Ni gogoratzen naiz miagitzen, egon ginelarik, egin ginuen ateraldi bat nahi zutenekin, joan ginen miagitzeko talaso gune bat etala. Eta hori kristona izan zen. Ni lanerako joan nintzen Prentsabulekoko kide gisa, argazki tresnarekin, kamararekin, baina momentu gozoa pasa nuen nik ere uretan eta bainu jantzian eta hori esker beste hageman batzu sortzen dituzu, ikasle, langileen artean, eta olako ateraldiak ere badute xarma berezi bat, ueuri kutsu berezi bat emaiten diote ateraldi horiek. Bai, eta aratsetan elgar biltzeko momentuan, kontzertu txiki edo kantaldi edo ateraldi bat zuentzat hori ere, hori parez doa ikastaroarekin. Bai, eta azken batean nik uste zabaltzen zaitzule, eta espiritu zabaltzen zu, bai. Arazu ez ikasten, kurtsua interesgarriz edalako, bai konturetzen zera, bezaki, basartu klasera, hombre, aspaldiko, zu hemen, bai, eta kafetxu bet hartu, kafetegi zen egon, kafetegi zen albokuek erlieri buruz berbetan, da zuez eri buruz abiltzie. Zuek ez dakizu nahan ez tize, eta zuek ez dakizu zemat, da bakoitzak, da zuek zein zuige gaur, guk abdominalak, antzerkeko klasien, eta dan egoten gara danok alkarrekin berbetan, da gaur gauian zer, gaur gauian dauen kontzerture bajatuko zaria, bueno, igual bai, eta ez dakit, gaztetzen zaitxu. Nik uste hori dela berbie be bai, datarteko oso ondo datorrela. Gaztetzi eta gazte sentitzi be bai.